hexaklorozikloexano edo HCH deitzen zaie komertzialki, lindano deritzon insektizidaren ekoizpen prozesuan sortutako hondakinei. Lindanoa, produktu fitosanitario gisa erabili izan da nekazaritzan, bai eta abereen parasitoak hiltzeko ere. Ekoizpen prozesuan kilo bat lindano lortzeko, HCH-aren beste isomero batzuen 9 kilo hondakin sortzen ziren. Eta isomero hoiek ezin sal zitezkenez, kontrolik gabe isuri ziren ekoitzitako lekutik gertu batez ere. Lindanoa ekoizteari 1987an utzi zitzaion Barakaldoko Bilbao Chemicals enpresa istearekin batera. Baina horrekin etzen amaitu ordea, Euskal Autonomia Erkidegoan HCH-aren kudeaketa txarraren ondorioz isuritako HCH-aren hondakinen arazoa. Grafikoan ikus daitekenez, hainbat eragile atmosferikoren ondorioz euria eta airea esaterako hondakinak garraiatu egiten dira. Horrela, lurrazaleko zein lurrazpiko urak eta lurzorua bera poluitu egiten dira. Halaber, temperatura altuak inguruneko airearen kalitatean eragiten du, material poluitzaileek gasa askatzeko joera dutelako. Lur sailoietako batzuk larre eta soro gisa eta beste batzuk eremu urbanizagarri edo industrial gisa erabiltzen direnez, gizakien osasuna eta ekosistemak arriskuan egon daitezke aipatu ditugun eragile hoien eraginaren ondorioz. Utzi eta isuritako HCH hondakinek denborarekin hainbat poluzio foku sortu dituzte eta lurzoru asko poluitu da, besteak beste leku hauetan. Portugaleteko udalerrian 8.768 metro kubiko Ribas Viejon eta 2.543 metro kubiko Ballonti industrialdean. Sestaoko udalerrian 5.987 metro kubiko Bako Wilcoxen. Urtuellako udalerrian 784 metro kubiko Orkonera meatzean eta 1.072 Kontxa parajean. Galdamezko udalerrian 3.126 metro kubiko Lazigoti parajean. Erandioko udalerrian 26.922 metro kubiko Nesanatzela merken eta 2.604 Edinasan. Abantoko udalerrian 9.104 metro kubiko Matilde Arrobian eta 2.938 Mehaztegi parajean. Lemoako udalerrian 3.444 metro kubiko Bazada Arrobian. Karrantzako udalerrian 615 metro kubiko Villanueva de Presa parajean. Muskizko udalerrian 4.906 metro kubiko Petronila meatzean. Barakaldoko udalerrian 11.946 metro kubiko Largatza parajean. 78.788 metro kubiko Idanor Bilbao Kemikalsen. 54.451 metro kubiko Zulokon. 2.342 metro kubiko Las Julianasen. 62.530 metro kubiko Fraden. 43.286 metro kubiko Galindoko Ibarrean. 30.170 metro kubiko Efersan. 12.422 metro kubiko Sirgabidean. 5.306 metro kubiko Bilbao Exhibition Centerren. 4.974 metro kubiko Urbanen eta 37.916 metro kubiko Erreketan. Azken biak, metal astunez poluitutako lurzoruak dira, ez daude HCH-ez poluituta. Arestian aipatu bezala, HCH-aren hondakinak gaizki kudeatzeak, gizakien osasunerako arriskuak eragiteaz gain, lurzorua nekazaritzarako eta merkataritza edo industriarako erabiltzea galarazten du.
Arazo horri irtenbidea bilatzeko, Eusko Jaurlaritzako lurralde antolamendu eta ingurumen sailak, beste herrialde batzuetan antzeko kasuetan izan dituzten esperientziak aztertzeari ekin zion, IOBE ingurumen jarduketarako sozietate publikoaren bidez. Irtenbideak bilatzeko alegin horretan, irizpide hauek hartu ziren kontuan besteak beste. Ingurumen inpaktua, bideragarritasuna frogatzea, eraginkortasun teknikoa eta azkenik, kostuak. Proiektu hori Europako Kohesio Funtsak finantzatu du hain zuzen. Aukerak aztertu ondoren, hainbat irtenbidea hautatu ziren. Batetik, HCH ekoiztean sortutako ezburutasunik gabeko hondakinak ezabatzea, PCD, hau da, deklorazio katalitikoa ingurune basikoan deitzen zaion prozesuaren bidez. Eta, bestetik, beste sustantzia batzuekin nahasitako hondakinak eta HCH-aren hondakinen kontroli gabeko isurpenen ondorioz poluitutako lurzoruak, segurtasun biltegi batean gordetzea. Azken irtenbide hori, ez du nazioartean egiaztatutako esperientziak soilik bermatu. IOBE ingurumen jarduketarako sozietate publikoak, Loiuko segurtasun biltegia eraikitzean lortutako esperientziak ere bermatu du. Biltegi horretan, Bilboko aeroportuko lusailetatik ateratako HCH-ez poluitutako 113.118 metro kubiko lurzoru gorde ziren. IOBEk ingurumen jarduketarako sozietate publikoak 1985an antolatu zuen segurtasun biltegia non kokatu erabakitzeko ingurumen inpaktuaren hasierako azterketa egiteko lehiaketa publikoa. Ezkerraldeko eta Bizkaiko meatzaritza eremuko udalerri guztiak jarduteko esparru horren barnean zeuden, proiektu honetan berreskuratu beharreko leku gehienak eskualde hoietan baitaude. Aztertutako aukeren inpaktuak identifikatu, deskribatu eta baloratu ondoren, argalarion egitea erabaki zen. Izan ere, ingurune hori poluitua eta oso handeatua dago. Barakaldon dagoen ezkerraldeko udalerrietako mankomunitatearen hiri hondakin solidoen hondakindegi zaharraren ondorioz, eta gainera, HCH-aren hondakinek poluitutako lurzoruen 185 udalerri inguru eremu horretan dago. Azterketa hori, Barakaldoko udalerrian berariaz sortutako batzorde teknikoak eskatuta egintzen beste azterketa batek abalatu zuen. Ingurumenaren eta egituraren ikuspegitik hautatutako kokalekua etzekoen egoera honean. Zabortegi zaharreko hondakinen masa etzen egonkorra, lurgaineko eta lurrazpiko urak poluituta zeuden, eta inguruneko airearen kalitatea kaltetzen zuten gas emanazioak zeuden. Hori guztia kontuan izanik, Eusko Jaurlaritzako lurralde antolamendu eta ingurumen sailak, ingurumenaren eta teknikaren ikuspegitik asmo handiko proiektua ipini zuen abian, ingurumen jarduketarako sozietate publikoaren, hau da, IOBEren eskutik. Proiektu horrekin, segurtasun biltegia eraiki baino lehen, hondakindegi zaharra erabat berreskuratzeko konpromisoa hartu zuen. Urrats hauek egin ziren. Lehen urrats gisa, isurketa urak bildu ziren kokalekuaren inguruan ipinitako ubide sistema baten bidez. Gero, Burtzako ibaiak analizatu, ibilbideari egokitu eta kalkulo hidrologikoen araberako neurriak ezarri zitzaizkion. Hondakindegian utzitako hondakinen masa ez egonkorra zela ikusirik, barneko maila freatikoa txikitu behar izan zen. Horretarako, artxintxarrezko trainadura vertikalak eraiki ziren eta aldi berean metro bateko diametroa eta 18 metroko altuera duten 49 pilotez osatutako hormigoi armatuzko pantalla eraiki zen. Pantalla hori zutabe trainatzaileen aurrean dago eta egitura guztia lotu egin zuten 79 metroko luzera duten zeharkako hiru trapaketa abez. Pantallaren egitura berriz
hogeita hamazortzia inguraketaz ainguratu zen lurzorura. Euste pantalla eraiki ondoren, berriro profilatu egin zen hondakindegia eta horretarako 4 metroko zabalerako bermen artean 10 metroko saltoak ipini ziren. Horretan ari zirela, hiri hondakin solido ez gain, industriako hondakinak eta hondakin sanitarioak aurkitu ziren. Hondakindegiko hondakin masak sortutako lixibiatuak, pilote pantailaren kanpoaldean egindako drainadura vertikalei esker, errazago bildu ziren neurri handi batean. Lixibiatu hoiek, pantailaren oinean eraikitako biltze hesi baten bidez bildu ziren. Lixibiatuak eramateko, 1,6 metroko zabalera, 2,2 metroko altuera, eta 230 metroko luzera duen hormigoi armatuzko galeria eraiki zen. Airea pobretu ez dadin, sarreraren kontrako muturrean 23 metroko altuera duen tximinia eraikitzen barneko airezapena errazteko. Segurtasun biltegiaren azpitik igarotzen den galeriak hondakindegiko lixibiatuak eramaten ditu polietilenozko tutuetan zehar. Tutu hoiek lixibiatuak elkartzen diren kutsatilatik tratamendu instalazioetaraino doaz. Hiri hondakin solidoen hondakindegiko lixibiatuen emaitza analitikoak eta Eusko Jaurlaritzako uren sailak odi biltzaileetara isurtzeko agintzen dituen parametroak kontuan izanik, tratamendu biologikoa egiteko sistema diseinatu da. Grafikoan ikus daitekenez, sistema hori funtsean oksigeno asko dagoen inguruneko bakterioen ekintza zerraztutako nitrifikazio prozesuan oinarritzen da. Prozesu horretan, amonioa nitrato bilakatzen da. Hainbat parametroren konzentrazioak analitikoki egiaztatu ondoren, urak udaleko odi biltzaileetara isurtzen dira. Hondakindegiko biogasa, hondakinetan dagoen materia organikoaren deskonposizioaren ondorioz sortzen da. Barne reakzioak gertatzen dira eta besteak beste metanoa eta karbono dioksidoa sortzen dira. Prozesu hori funtsean exotermikoa da eta hezetasunaren ondorioz errazago gertatzen da. Hondakindegiko gasak dituen ezaugarrien ondorioz, ingurumenean eta inguruko segurtasunean arazo larriak sortitzake. Halaber, biogasak berez, hondakindegiko hondakin geruzen artetik atmosferara migratzeko joera duenez, berotegi efektuko gasak osatzen ditu. Gasgabetze sistema ezartzeko, irtenbide gisa, hondakindegi osoko gainazalean 30 cm lekar geruza eta xurgatze zentral batera, polietilenozko tutuen bidez konektatuta dauden 14 putzuko sarea ipini ziren. Depresio txiki bat eraginez, biogasa errekuntza sistemaraino eramaten zen, eta hor, zuzi batekin, ezabatu egiten da 1200 graduko temperaturan. Hondakindegia oinarrizko bi arrazoirengatik zigilatu zen. Alde batetik, hondakinen digestio prozesuan sortutako gasak kanpora irten ez daitezen, eta bestetik, euriurak sarrez daitezen, horrela lixibiatu gutxiago sortuko baitira. Hondakindegiaren gainazalean ipinitako zigilatze sistema, material hauez osatuta dago segida behetik gora adierazita eta gasaren drainatze geruza barne hartuta. Bereizteko geotestila, gasak drainatzeko geruza, bentonita geruza, polietilenozko xafla, drainatze geokonposatua, puztin lurrezko geruza, landale lurrezko geruza. Hiri hondakin solidoen hondakindegi hori ingurunera bi helbururekin integratu da. Lekuko paisaiaren kalitatea hobetzea eta ezpondaren egonkortasuna hobetzea. Horregatik, belarrazia ur zorrotada batez jaurtikiz erein da eta bertako zuhaitzez batez ere urkiz osatutako sarea jarri da. Lan hoiekin,
Argalarioko hondakindegi zaharraren berreskuratze fasea amaitutzat jo zen. Ondoren, segurtasun biltegia eraikitzeko egindako lanak deskribatuko ditugu. Lan hoiek, hondakindegia berreskuratzeko lanekin batera egin badira ere, bereizita definituko ditugu hobeto uler daitezen. Segurtasun biltegia, material poluituak isolatuta gordetzeko aukera ematen duen egitura da. Material hoiek ingurumena onda ez dezaten. Lurgaineko eta lurrazpiko uren kalitatea une oro bermatzeko, segurtasun biltegiarekin batera, kontrolsare batean instalatutako hainbat laginketagune eta monitorizazio sistema jarraitua ezarri behar izan dira. Eta eraberean, hondakinen betegarrien mugimendurik txikiena antzemateko eta hoiei segimendua egiteko, oinarri topografiko osatutako zirkuitua instalatu da hondakindegian eta segurtasun biltegian. Gainera, neurketa sistema osatzeko, hondakin masa osoa barnetik kontrolatzeko hainbat inklinometro eraiki dira. Halaber, hondakin geruzek sortzen dituzten lixibiatuak, segurtasun biltegiaren beheko aldean dagoen tratamendu instalaziora eramateko biltzen dira. Hiri hondakin solidoen hondakindegia egonkortzeko lanekin batera, segurtasun biltegia eratzeko lanei ekin zitzaien. Lan horiek abian jarri baino lehen, Argalario mendiaren puntan ondeatze eremuan zeuden 29 aritz eta 6 gorosti atera eta lekuz aldatu ziren. Behin betiko kotak lortu arte ondeatu ondoren, lurra trinkotu egintzen biltegia bera eta galeriaren oinarria ondo finkatzeko, zoru egonkorra lortzeko asmoz. Azalazpiko uren drainatze sarea eta galeria eraiki ondoren, beste nonbaitetik ekarritako materialez betelana egintzen, proiektuan behar diren maltak lortzeko. Aldi berean, kanalizazioek zeharkatuko duten karearrezko lubeta ipinita eraiki zen euste horma. Ontzia egin ondoren, euste horma barne, biltegiaren beheko aldea zigilatzeari ekin zitzaion. Biltegiko beheko aldea zigilatu egintzen, material poluitzaileak lurzorura iragaz ez daitezen. Horretarako pentonita manta eta tentsitate handiko polietileno geruza ezarri ziren batera. Horrela, sistemaren hermetikotasunaren segurtasuna bikoitza da. Grafikoki, beheko aldeko zigilua honela osatuta dago. Konformatua betetzea. Bereizteko geotestila. Berdintzeko geruza ofitikoa, azalazpiko uren trainatzea, bentonita geruza, polietilenozko xafla, ziztaduren aurkako geotestila, lixibiatuak trainatzeko silizezko geruza, lixibiatuak biltzeko sistema, bereizteko geotestila, eta lur poluituak. Lurzoru poluituak berreskuratzeko, ondeak eta lanak egin baino lehen, hoietara iristeko bideak egokitu egin behar izan ziren. Besteak beste, Galindo ibaiaren gainean, Zuloko ibarreta ingurura iristeko, zubi bat eraiki behar izan zen, eta Barakaldoko hondakindegi zaharraren ingurura iristeko, zatiren batean dinamita erabili zen. Poluitutako lekuetan egindako ondeaketaren metodologiak, hiru fase izan zituen. Lehen fasean, isuritako hondakinak ondeatu eta kendu egin ziren. Bigarren fasean, poluitutako lurzoruak ondeatu eta kendu egin ziren. Hirugarren fasean, azkenekoan, deskontaminatutako gainazal guztia ondeatu eta kendu egin zen garbiketa ontzi batez. Horren ondorioz, lekuko saneamendu egokia bermatu zen, lekuan geratutako poluzio hondarra, proiektuaren bete beharrek derrigortzen zutena baino txikiagoa baitzen. Ondeak eta zirkuituan erabili ziren kamioiek, edukiontziak ondeaketako gunetik transferentzia plataforman zegoen garbitzeko guneraino baino ez zituzten garraiatzen. Edukiontzia kanpotik garbitu ondoren,
eskorga jasotzaile batek ondeaketako gunetik zetorren kamioitik kendu eta eremu garbian zain zegoen beste kamioi batean ipintzen zuen. Toki horretan, eremu poluituaren eta eremu garbiaren arteko muga zokalo bat zen. Handik hurbil, kamioia edukiontziaz karkatutakoan, estalkia ipintzen zitzaion eta segurtasun eta hermetikotasun sistemak berrikusten ziren. Orduan ematen zitzaion garraiatu alizateko oniritzia. Kamioia biltegiko deskarga plataformara iristen zenean, irauli egiten zituen lurzoru poluituak. Ondoren, berriz ere, garbitu egiten zen deskargagunean horretarako instalatutako garbitze trenean. Deskargagunean gainera, prozesuaren segimendu fitxa baten bidez, garraiatutako materiala kontrolatzen zen, eta garraiolariari berriz zirkuitua egiteko baimena ematen zitzaion. HCHS poluitutako lurzoruak deskarga plataforman deskargatu ondoren, atzerakako ondea makina batez, biltegiaren barnean zeuden kamioetan kargatzen ziren. Eta kamioietan, lurzoruaren ezaugarri fisikoak, hezetasun maila eta poluzio mailaren arabera ezarritako konfinamendu eremura garraiatzen ziren. Material hoiek, pala bultzatzaile bat erabiliz, 50 cm lodierako geruzatan zabaltzen ziren, eta gero, arrabolaz trinkotzen ziren trinkotzen mailarik egokiena lortu arte. Saiakuntza geoteknikoen bidez, ongi trinkotuta zegoela egiaztatu ondoren, aurrerakoen gainean beste geruza bat zabaltzeari ekiten zitzaion. Horretarako, hain